Lurra eguzki sistemako planeta bakarra da, ura egoera likidoan iraunkorki edukitzeko gai dena. Gainazalaren 70% baino gehiago urez estalita dago, eta 97% itsasoi dagokiena da. Bere ezaugarriengatik, itsasoa energia edukiontzi erraldoia da. Energia iturri gisa duen potentzial guztia ustiatzeak aukeraz beteriko etorkizunera hurbiltzen gaitu. Itsas energia funtsean, gradiente termiko ozeanikoan, mareetan, itsaslasterretan eta olatuetan jartzen da agerian. Energia oparoa, etengabea eta agortezina da, beraz, ustiapen potentzial bikainikoa. Itsas energia mota desberdinak daude. Energia termiko ozeanikoa, edo maremotermikoa, itsasazaleko eta itsasondoko uren arteko temperatura aldeaz baliatuz sortzen da. Teknika hau, sakonera handia eta urte osoan eguzkiaren eragin nabarmena duten itsasoetan baino ez da erabilgarria. Mareen eta itsaslasterren energia, edo energia mareomotriza, itsasgora eta itsasberaren artean sortutako itsaslaster eta ur-masak aprobetxatuz sortzen da. Teknika hauek erabili ahal izateko, mareen arteko maila desberdintasun handia eta itsaslaster indartsuak behar dira, munduko leku gutxitan betetzen diren bi baldintza. Olatuen energia, edo undi motriza, haizeak itsasazalean eraginez sortzen da. Kantauri itsasoak batez beste ia 3 metroko olatuak altxarazten ditu, eta Euskadik energia mota hau ustiatzeko potentzial handia du, 150 kilometro baino gehiagoko kostarekin, eta gaurko teknologiaz baliatuz, urtean 2000 gigabat orduko inguru lor daitezke. Hau da, gure energia elektrikoaren eskari osoaren 100%. Beraz, olatuen energia iturri alternatibo garrantzitsua da Euskadirentzat, eta apustu estrategikoa energiaren euskal erakundearentzat. Gaur egun olatuen indarra energia bihurtzeko teknika ugari eta garapen maila desberdinekoak daude. Sistema erabilienak 4 dira. Kaptadore moteltzaileko sistema, olatuen gainean gora eta bera dabilen egitura flotagarria da. Eragindako mugimendu kulunkaria, energia elektriko bihurtzeko gai dena. Pelamis deritzon bihurgailua sistema moteltzailearen adibidea da. Olatuen gainezkatze sistemaren bidez, maila jakin bat gainditzen duten olatuen ura urtegi batean jasotzen da, eta urruste prozesu bat dela medio, energia elektrikoa sortzen da. Wave Dragon dispositiboak oso modu eraginkorrean erabiltzen du sistema hau. Kaptadore puntualeko sistemak hainbat forma eta metodo ditu, baina oinarria beti da berbera. Egitura flotagarri bat, urrazalaren gaineko edo barneko mugimenduen bidez norabide guztietatik datorren energia jasotzen duena. Opeteren itsasbuiak sistema hau erabiltzen du eta garapen maila nahiko aurreratuan dago. OV bikoitza C sistema edo urzutabe oszilatzailea olatuen energia ustiapenerako teknologiarik helduena erabiltzen duena da. Sistema erraza da, baina oso eraginkorra. Itsasertzean kamera gisako eraikina barnean zenbait turbina dituena. Olatua datorrenean, urak kameran sartu eta barneko airea konprimitzen du ondoren goiko zulotik presio handiz ateratzeko. Igarotzean, turbina igierazten du, eta honek alternadoreari eragiten dio era honetan energia elektrikoa sortuz. Olatuak atzera egitean, zulo beretik airea xurgatu eta berriro eragiten dio turbinari mugimendu konstantean energia etengabe sortzeko. Sistema honen fidagarritasun teknikoak eta euskal kostaldearen ezaugarrietara ondo egokitzeak, energiaren euskal erakundea Mutrikuko planta berrian WaveGen teknologia honen aldeko apustua egitera bultzatu dute. Proiektu hau Euskadiko energia estrategiaren barruan dago. Energia eraginkortasuna eta energia baliabide berriztagarrien ustiapen egokiena sustatzeko. 2010erako helburua da energia horniduraren eskari osoaren 12% baliabide berriztagarrien bitartez betetzea. Inbertsioen aurreikuspena 1.083 milioi eurokoa da. Hauetatik 15 milioi euro olatuen energia ustiatzeko instalazioen garapenera bideratuko dira. Mutrikuko energia proiektua alor honetan aitzindaria da mundu osoan. Europan, OV bikoitza C sistemako beste 2 ustiapen instalazio daude, biak prototipoak eta funtzionamendu mugak dituztenak.
Mutrikuko instalazioa multiturbina konfigurazioa duen lehena da. Instalatutako potentzia 286 kilobatekoa da. Bere egiturazko diseinu trinkoari esker, eskatutakoak baino ingurumen prestazio hobeak ditu. Instalazioaren produkzio elektrikoaren aurreikuspena urtean 600.000 kilobat orduko da, eta 600 tona CO2 atmosferara igortzea saihestuko da. 80 hektareako baso baten arazte efektuaren parekoa alegia. Eusko Jaurlaritzaren garraio eta herrilan sailaren lankidetza ezinbestekoa izan da Mutrikuko portuko babes dike berrian kokatu ahal izateko. Instalazioak 100 metroko saila hartzen du dikearen kanpoaldean eta bertan erabat integratuta dago. Instalazio honen xedea aurrerapen tekniko berriei ateak irekitzea da eta itsasoaren ustiapenak hobetzea dagoeneko realitate gisa barrundatzen ari garena. Energiaren Euskal Erakundeak energia iturri honen garapenean duen konfiantza eta konpromiso irmoa BIMEP edo Bizkai Marine Energy Platform proiektuan islatzen da. Olatuen energia bihurgailu sistemak garatu eta ikertzeko itsas azpiegitura handia. Euskadi itsas energiaren alorrean mundu osoan erreferente izateko helburuarekin. Energia iturri berri hau abian jartzea erronka ez ezik, aukera berria ere bada Euskadiko industria sare osoarentzat. Hainbat produkzio sektore baitira beharrezkoak teknologien garapenean inplikatuta daudenak. Baliabide autoktono berriak ustiatzen dituen energia iturria. Hazkunde ahalmen handikoa, berriztagarria, eraginkorra eta garbia. Honelakoxea da olatuen energia. Urrats handia Euskadiren energia garapen iraunkorrerako.